gure Bizkaiko dantzari egunari. 32. da, lehenengoa egin gendun. 18 politia izan zen, Euskal Herri guztikoak batu zirela Iruñean. Da gero, bizkaitarrak ez eginen geuria egiten, da nik uste arratzkaz handiarekin. Leku askotan izan da. Tuko dira nagusiak, eta erabakio da todabe. Bilboko Altamiratik. Hau izan da, gure agintari dantza derra. Ikusi dozu ez. Orain, tropel dantzako zene dantza ikusiko dugu. Dantza hauek, Gipuzkoako herrietako jai nagusietan egiten dira. Guztira, bederatzi dantza. Orain dantzari ertainak eta txikiak, zure dantza zaharrak, Euskal Herri guztiko dantzak iko dabez.
jaialdiari jarraiera emonaz, orain ja itxiko dugu.